Makinaren inguruko zinta automatikoak laten kalitatea eta zintaren zigiluak hobetzen ditu elikagaien iraupena bermatzeko. Zigilatzeko zintaren zigilatzea eta lautasuna eraginkortasunez hobetu. Ekipamendua janari-latak zigilatzeko zinta zigilatzeko diseinatuta dago. Ekitura bihurritua sinplea da, eta zinta azkar egokitu eta ordezkatu daiteke. PLC kontrol sistema eta ukipen pantailako interfazearen funtzionamendua hartzen ditu, erraza eta erabiltzeko erraza dena.